Egunon, lurraren hirugarren bideo ikusiko dugu gaur. Plaken tektonikan eta bere ondorioetaz arituko gara gaur. Aurreko mendearen erdian, Benioff sismologoa ohartu zen, Ozeano Barea eta Ipar Amerikako kostaldean egoten ziren lurrikarak, kokatu egiten zirela modu bitxi batez. Haien hipozentrua, sakoneko fokua. Kokatu egiten zen plano makur baten zehar. Hau da, kostatik hurbilen gertatzen ziren lurrikarak azalekoak izaten ziren eta kontinentearen barneran sartzen ziren neurrian edo hoien azpian hipozentroak kokatuta baldin bazeuden, gero eta sakonagoak ziren. Plano honen banaketak eta aurretik Wegenerrek emandako datu guztiak bildu egin ziren teoria hau plaken tektonika garatzeko. Bigarren Gerra Mundiala den ostean, sonar garatu zenean, hasi ziren aztertzen nolakoa zen ondo ozeanikoa. Eta Wegenerrek ondo ozeaniko laua uste bazuen be, konturatu ziren hemen erliebe asko zeudela. Ez ara bat ere laua barkatu. Aurkitu zituzten mendilerro luzeak, dortzalak izendatu zituztenak, hauek izango lirateke dortzalak, dortzal ozeanikoak. Aurkitu zituzten gune oso sakonak, fosak, eta hauek izango lirateke fosak adibidez, eta hemen be badauz, fosak. Aurkitu zituzten faila eraldatzaileak, adibidez, hau izango litzateke handienetarikoa, baina badaude batzuk hemen txikiagoak, edo hemen San Francisco inguruan badago bat oso ospetsua dana, edo hemengoak, horrelako faila apurketa gune batzuk. Eta badaude plataforma kontinentalak adibidez, aurrerago komentatu egin ditugunak hemen di daudenak, edota hemen daudenak. Adibidez, gune hauek oso sakonera txikiko guneak dira. Bai? Eta arkuirlak ere aurkitu egin dira. Adibidez, lehenago aipatu ditugun hauek, arku forma daukatenak, Antilla, Kuba eta alde horretan daudenak eta beste leku batzuetan daudenak. Erlibetaz aparte, haien materialen adina kontrolatzen hasi ziren. Laginak hartu zituzten ozeano guztietatik eta gauza batez ohartu ziren. Dortzaletik zenbat eta hurbilago orduan eta gazteagoak zirela materialak. Eta dortzaletik zenbat eta urrunago materialak gero eta zaharragoak ziren. Eta hortik aparte, sedimentuen lodiera. Ondo ozeanikoa, basaltozkoa da bereziki, baina sedimentuak jalkitzen dira organismo bizien hondakinak eta bar. Eta konturatu ziren ere dortzaletan ia sedimenturik ez zegoela, eta dortzaletik zenbat eta gehiago urrundu, orduan eta sedimentuen lodiera handiagoa zen. Plaken teoriaren aldeko beste froga bat froga paleomagnetikoa da. Paleo, antzina esan nahi du, eta magnetikoa referentzia egiten die, egiten dio lurzoru ozeanikoan egon aldiren material magnetikoen polaritateari. Zer gertatzen da? Denboran zehar ikusi ginda, gaur eguneko eremu magnetikoa lurrarena alderantzikatu egin dela behin eta berriz. Gaur egun iparpolo magnetikoa iparpolo geografikotik hurbil baldin badago, beste garai batzutan alderantzi zegoen. Eta gauza bitxi batez ohartu ziren dortzalaren alde bietan dauden materialen laginak artean. Konturatu ziren justu dortzalean dauden materialak gaur eguneko magnetismoaren orientazio bera daukatela. Baina aldebietara joan da aurkitu egiten zituzten beste zerro edo franja batzuk non
bertako material magnetikoak kontrako polaritatea irakutsi egiten zuten, eta aruntza gehiago urrundu ezkero berriro gaur eguneko polaritate bera zuten materialak aurkitzen ziren. Eta horrela. Hau da, tortzalarekiko franja edo zerro horiek simetrikoak ziren. Hori bai gauza bitxia. Azkenengo hiru datu multzoen ostean, hau da, ondo ozeanikoen adina, ikusita. Gero eta dortzaletik urrunago, zarrago. Sedimento lodiera, ikusita. Gero eta dortzaletik urrunago, lodiagoa dela. Eta antzineko magnetismoaren kokapena, holan franja edo zerroien kokapena ikusita, Hessek proposatu egin zuen, dortzal hauetatik ateratzen dela material berria, alde bietara joango dena, eta motore izango dela dena ondo ozeanikoa zabaltzeko denborarekin. Irudi hauetan, primeran ikusiko litzateke, holan kontinente bat sartatzen ari da, urruntzeko indarrak daudelako bi aldeen artean, eta arduan mehetu egingo litzateke lurraz parkatu litosfera kontinentala, eta gorantzarako materialen presioen gaitik azkenean erdiko arrakaletatik material berria sortzen ari hasiko zen. Hori izango litzateke litosfera ozeanikoa, eta erdian dagoena dortzala. Horrela, pizkanaka, pizkanaka, hau da, lur zati hoiek, lurrazaleko zati hoiek edo litosfera zati hoiek aldentzean, artean sortuko zen litosfera ozeaniko berriaren ondorioz, ozeanoa gero eta zabalagoa litzateke. Laburtuz, zer esaten du plaken tektonikaren teoriak? Lehenengo, hiru plaka mota daudela. Plaka ozeaniko dago, plaka kontinentala eta badaude plaka mistoak ere. Bigarren ideia. Plaken ertzetan sortzen diren erliebeak. Edo dortzalak, edo fosak, edo mendilorroak, edo danadalako. Eta plaken ertzetan ere kokatzen dira gertara geologiko bereziak. Lurrikarak eta sumendiak. Eta hirugarren ideia. Ertz mota desberdinak daude. Batzuk dira divergenteak. Non plakak aldendu egingo diren. Badaude ertz konvergenteak, non plakak hurbiltzen ari diren, eta ebakidurazkoak, pizkata horrerago komentatuko ditugunak. Guazen, banan-banan ikustera. Divergenteak. Divergenteak izango lirateke dortzal ozeanikoetan gertatzen direnak. Hor, ondo ozeanikoa sortu egiten da. Bai, ker prozeso izango da, ozeanoaren edapena. Ze gertara geologikoak gertatzen dira? Batez be, sumendiak. Ze, arrakaloietatik atara eingo da material beroa urtua mantuaren barnetik. Eta lurrikarak, tentsioak sortzen direlako, darriak apurtuko direlako. Adibide bat, Atlantikoaren herriko dortzala izango litzateke. Koazen beste mota bat ikustera. Konvergenteak. Hemen hiru azpi mota bereiztuko genituzke. Gertat daiteke bi litosfera ozeanikoko elkartzea. Kaso horretan, litosfera ozeanikoa suntzitu egiten da, erlibe batzuk sortuko dira, fosak eta arkuirlak, gertatzen den prozesuak izen berezia hartzen du, subdukzioa, eta gertara geologikoa ipagarrienak dira, sumendiak eta lurrikarak, biak garrantzitsuak. Adibide bat izango litzateke Japon. Bi litosfera ozeaniko hurbiltzean bat sartzen da bestearen azpian, marruskaduragaitik lurrikara gertatzen dira, marruskaduraren ondorioz materialak berotu egiten dira, eta presioaren ondorioz sortuko direnez arrakalak, arrakaloietatik magma igoko da goruntz eta sumendiak agertuko dira. Eta sumendi hoiek arku forma hartuko dute, arku irlak izango dira.
Ertz konbergentia izan daiteke kontinental eta ozeanikoen artean ere. Kasu horretan litosfera ozeanikoa suntzituko da ere. Erliebeak lehen bezala fosak egongo dira, baina kasu honetan mendilerro perikontinentalak edo kontinentaren ertzan, gertatzen den prozesua berdina da, subdukzioa, eta lurrikarak eta sumendioak sortuko dira ere. Adibide bat jartzearren ozeano bareko Hego Amerikako kosta egongo litzateke. Litosfera ozeanikoa sartu egingo da, litosfera kontinentalaren azpian, marruskadura ere gertatuko da, beraz lurrikarak, materialak berotzean marruskaderen ondorioz, hemen presioagatik sortuko diren arrakaletatik gora, igoko da magma, eta azkenean sumendiak sortuko dira mendilerro honetan. Zer esan dugu, presio bat egongo dalako, konpresio bat eta materialak apurtu eta bata besteren gainean jarriko dira, sumendiak eta mendilerroak sortu. Eta justu kostaren lerroan, litosfera ozeanikoa besteren azpian sartzen den gune horretan, fosa bat sakona sortuko da. Hirugarren ertz konbergente mota. Bi litosfera kontinental artean talka gertatzen bada. Kasu horretan biek dentsitate gutxikoak direnez, bata zamalkatuko da besteren gainean, jarriko da bata besteren gainean, baina ez da ondoratuko, ez da sartuko manturantz ozeanikoekin gertatzen zen bezala. Argi dago talkaren ondorioz, sedimentuak deformatu hautsi eta jarriko direla bata besteren gainean. Erliebeak, orogeneak edo mendilerroak, baina kasu honetan litosfera kontinentalak izan da talka egiten dutenak, barne kontinentalak izango dira hauek. Prozesu geologiko importantena kontinenten talka izango da eta gertara geologikoa lurrikarak. Adibide bi jartzearren Pirineoak edota Alpeak izango lirateke. Hemen ditugu litosfera kontinentala litosfera kontinentala talka eginda eta bengo materialak tolestaren ondorioz ba mendilerroa sortuko dela. Bai? Argi dago hemen marruskadura gertatuko dela eta beraz lurrikara gertatuko dira. Gertatzen dena material hauek naiz eta berotu ez da neko urtzeko magmak sortzeko eta beraz sumendiak ez dira agertuko bertan. Ebakidura asko ertzetan litosfera ez da sortzen ez untzitzen. Gertatzen dana hemen da kontrako norantzan indar paraleloak gertatzen direla. Erliebeak izango dira transformazio failak, lehen ikusi ditugunak. Prozesua izango da alboko desplazamendua. Plaka zati hau aruntzan mugitzen den bitartean, plaka zati hau kontrako norantzan desplazatuko delako. Gertara geologikoa lurrikarak izango dira, zemen kriston marruskadura egongo da, eta adibide, tipikoena da San Andres falla. Bueno, amaitutzat emango dugu gaurkoz, jarraituko dugu urrengo gunean.